benitzela, etxeko egongelako armairu batean, erdi ezkutuan zegoen zeruko argia aldizkariaren alea ikustean etorri zitzaizkidan galdera zerrenda amaigabea. Aitak, denboran ahalik eta gehien atzeratu asmoa zuen elkarrizketari aurre egin behar izan zion halabeharrez. Aldizkari hartako argazkiak azareratu zituen, gertaera haiek gure esendian utzitako arrastoak. Anparoren kasuak ikusgarritasuna izan zuen eta errealitate baten salaketa internazionala lortu. Argazki haiek balio erantsi bat bazutela begibistakoa da. Garai haietan, emakumezko batek emandako ahalduntze urrats handia izan zela pentsatzen dut. Ardura sindikalaren, militantziaren, koherentziaren eta feminismoaren banderak bere egin zituen Anparok argazki haiek argitaratzeko baimena eman zuenean. Min hau dena zuena ere bada, baina gure aitortzarik sentituena ere bai. Egia esateagatik giltzapen banaute, egia esateagatik katez lotzen banaute, Gorte zaitez ziltzaile, itxoin begiratzen, mila gaurra daude, amnistia oiuten. Kontakizun bakar bat inposatzeko bulkada gainditu asmoz, hemen gaudenok argi dugu memoriadun etorkizun eraikitzeko, memoriak ezinbestean ertz eta alderdi asko izanen dituela eta plurala izanen dela. Izan ere, gurea bezalako herrian hitzetan, kontakizun ezberdin ugari elkarrekin bizi beharko dira. Giza eskubideen urraketak jasan dituzten herritarrek memoriaren eraikuntzaren erdigune izan behar dute. Egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermerako eskubidea ardatz izanik. Euskal Herrian, 5.000 torturatu baino gehiago daudela gogoratzen dugu gaur. Eta hain zuzen ere hemen, mendialdean, azken hamarkadan 50 kasu, baino gehiago ditugu identifikatuta. Min hori baretzeko bidean urrats garrantzitsuak lortzen ari gara. Nafarroako gobernuaren aitortza ofiziala jaso dute jada eskualde honetako 2 torturatuk. Aitortza horien bidea ez da gozoa eta askori bide hori hartzea kostatzen bazaie ere, pixkanaka bagoaz bidea urratzen eta torturaren erabilpen sistematikoa agerian uzten. Anparo eta Josemariren aitortza horiek txalotzen ditugu. Nafarroan emandako beste 137renak bezala. Estatu indarkeriak gure lurraldean izan duen eragina argitara ateratzeko balio dutelako. Baina urrats gehiago behar dira. Beharrezkoa da, tortura kasu guztien aitortza lortzea eta bururaino eraman arte jarraituko dugu lanean. Guk ere, tortura jasandako pertsonok badugu honetan zer esana. Nafarroan eta Euskal Herri osoan eragindako urraketa larriak argitzen jarraitu behar dugu. Horretarako ezinbestekoa dugu batzea eta elkarrekin errekonozimenduaren bidea egitea. Bada garaia. Lotzen gaituen min horri kasu egin, zaretu eta elkarrekin gizarteari urteetako egia azalaratzeko. Egiak ere gurekin eginen baitu egan. Ezilatu gauean, izan hura, zure begitan piztutan. Galdetu inoiz zer galdu genuen,
izan onena behar bada, baina gure bizitza izan da mendetako kanta erditu da gure ordua heldu da. Kaskaldatu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Egoak ebaki banizio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, ez zen gehiago txorira izango. Baina horrela, ez zen gehiago txorira